Atzo aktibatu genuen zaintza sare komunitarioa, sinetsita gaudelako osasun krisi larri honen aurrean zaurgarrien direnak zaindu eta babestu behar ditugula, eta atzo sarea martxan jarri genuenetik gaurdaino 220 lagun izan zarete voluntario lanak egiteko izena eman duzuenak. Telefono deiak egiteko prest agertu zaretenekin, dagoeneko harremanetan jartzen hasita gaude, eta beraz, seguraski zuek dagoeneko herritarrekin harremanetan zaudete. Zaintza sare hau publiko komunitarioa den neurrian garrantzitsua iruditzen zaigu zuek guztiak eta herritarrak oro har egiten ari garen lanaz informatuta mantentzea eta daukagun informazioa eta egiten ari garen lana aldi oro partekatzea, eta beraz saiatuko gara kanal honetatik hori egiten. Egia esan bizi dugun egoera zaila da, denok ari gara sekulako ariketa egiten egoera honetara egokitzeko, baina uste dut egiten ari garen lanak adierazten duela edo erakusten duela txarrenetik onena ere ateratzeko gai garela, eta beraz oso pozik egoteko moduan gaudela, naiz eta egoera bizitzen ari garen hau izan. Eta nire aldetik bakarrik gogoraraztea garrantzitsua dela, zaila den arren, erakundek emandako aholkuak jarraitzea eta konfinamenduari eustea. Eskerrik asko.